Haien ez daukazu zuk ezeren faltik, zure aurpegi brillo txiki horretatik, zatoz eta etzazu aldegin bertatik, amatxo eskerrik asko opariagatik. Oparitzat hartu nau, zelagun apartan, naizta ukan trajea, ederra galantan, marinelez jantzita alferrikan data, hemendik bi urtera guztiok pirata. Bueno, bi galdera bakarrik egingo izkidet, lehenbizikoa nola sentitzen den bat, jaunartze unean txino batean kilimekin sabelean, eta bestea lekuak eta garaiak zenbat baldintzatu dezakeen ofizio bat. Zer esarik ez norberak aukeratu dezakeenean, edo kanpotik inposatzen dizute. Bai, da nola harritzen zaren, nik pasako nuken ordu bete, eta nuken sekula bigarren kombinazio hori sortuko, eta behar bada nintzen iritsiko horri izan ditudan okurrentzi tonto, baina grazioso batzuetara, eta pasako nuken ordu bete niretzat egokienaren bile. Eta benetan kriston visualizazio problemak neuzkan, ze ez dut jaunartzerik egin, eta txinoak ez ezki usatzen. Benetan, jadetxe, bai, jadetxe txinoak. Margatu. Jadetxe, normalean bertsolariak itzan neurtzen ondo asmatzen du, baina jadetxe txinoak ez dut jaunartzerik egin, eta gogoratzen nahi zena jaunartzea eta bakarrik ikastolan 3 lagun bakarrik gelditu ginela klasean, eta beste 8 jaunartzea egitera joan zirela iparraldean hola izan zen, eta orduan, buruko lehenengo zurrungiloa referentzi baten bila. Begira, marineroaren trajea okurritzeko 3. berso arte gondara izan dut. Eta behintzat rollito udaberrikoa etorri zait, eta askotan hortik salbatzen duzu bersoa. Nere problema da orain, nere buruaren autokritika eginez. Oso ondo graziosoa da, baina zenbat da naiz egoera hortan reala. Noski zaila da, adibidez, 8 urteko ume baten ahotik kantatzen momentu honetan nire mikrofonotik saiatzen benetan bere larruan jarri eta sinesgarritasun hori sortzen. Orduan nola salbatzen duzu detalle humorezko horiekin. Uste dut gehiago izan dela kasu honetan ariketa salbatu bat, ariketa asmatu bat baina nire askotan gertatzen da. Baina beretan kriston visualizazio problema neuzkan. Bai, nik ere pixkat egoera ikusteko zailtasuna ez, berdin nik jaunartzeri ere ez dut sekulan egin. Eta pixkat hori da ez, zonbat aldiz kantatzen dugun, ezagutzen ez ditugun egoerei buruz, ezagutzen ez ditugun gauzei buruz, eta pixkat erraten zuena salbatzera jotzen dugu batzuetan, beste batzuetan asmatzera. Nik ere erranen nuke ofizio honetan pixkat joan dela salbatzerako bidean, ez? Zergatik, pixkat nik pertsonalki neure burua lekuz kanpo deus ezagutu gabe, gainera txino batean, eta hori jaunartzea, nik ezagutzen ez duan zerbait, txinoetan egon izan daiz jaten, eta rollito primavera eta hori bagit zer den, gutxi gora bera orduan beden horrek lagundu dit pixkat, ez? Baina bestenaz aski zail izaten da egoera batzutan, bereziki horako kontestu batean zerbait egoera visualizatzen eta zerbait ateratzen hortik, ez? Orduan pixkat, abantaila txiki bat duela ere erranen dukez, amets aspen zen, orduan bigarrenak beti du. Olako egoeretan, batzutan desabantaila izan daiteken hori, beste batzutan abantaila da, eta bigarren izanik, segitu besteik ez. Berak botatzen zituen erreferentziei, altzen moduan eustea eta segitzea, eta orduan pixkat, hori, ametsek bota dituen erreferentziak,
Maorena, Rollitoarena, eta pixkat horrek umore puntua ekartzen du, eta aldela umore puntu horri eutsiz, ez? Eta pixkat alden moduan ofizioa salbatzera, asmatzera baino garba salbatzera joan da, ez? Dena den nik behar da sinesgarritasun osoaren bilako obsesio horrekin egon ninteke, baina uste dut egoera nahiko surrealista zela. Berez, orduan behar bada karikaturala egitea tokatzen zela, behintzat jatetxe txinoaren aldetik. Bestea zen, bai sinesgarritasuna bilatu zitekenan ere ustez, gaztetxo horien arteko elkar limurtze hori edo maitasun harreman edo maitasun bilaketa horren hitza egin ziteken karikaturizatu gabe, eta ez naiz ibili naiz bila, egia esan da ibili naiz bila berso tartetan, ez nekien gehiagin nondik heldu, odeiarena etorri zaita, odei bat nola hartzen den besotan, baina pentsatu dut 8 urteko ez zuela behar da hori pentsatuko, baina bueno, behar da posible zen bai ez, baina egoera nahiko surrealista zen. Beste galdera bat, bi ofizioetan jarri banitu bi ofizioak lekuak eta tokiak zehaztu gabe, zuek ze aukeratuko zenuketen, eta uste duzue ofizio hobeak egingo zenituzketela, edo jendearen gana erresago helduko zinatekela, ze arrisku dauzka, ze errez? Pixkat, hemen jendeak parte hartu duenez, ofizioak, garaia eta lekua ematerakoan, pixkat, noski, identifikatuago edo hurbilekoago sentitzen du nik uste jendeak gaiaren edo parte bat edo zerbait ematen duelarik, ez? Bide hortatik pixkat agian erresagoa izaiten alda jendearen gana hurbiltzearena. Baina endukerranen ez gehiago asmatuko genukenik, ez gutxiago, ez? Momentuan, beti bezala, segundu batzutan dago guzia, eta akaso gehiago asmatuko genuen, akaso gutxiago lekua eta garaia eman gabe egon balira. Gero asmatze prozesu hori, bizkat, lan gehiago edo karriko zuen alde hortatik, zeren guk hautatu beharko genituzke lekua, guk garaia, eta bizkat, akaso gure bizipenetatik edo gure inguruan kokatuko genuke, edo gure inguruan kokatzeko aukera gehiago egonen liratezke, eta orduan, agian, egoera hontan, ikuslearen gandik, pixkat urrunago egoteko arriskua ere honen litzateke. Behar bada, aukeratuko genuken, odeiek esan duena, guk benetan gure larruan sinesgarri senditu genezaken egoerarik hurbilena. Ez norbera inguruan kokatuko litzateke, baina ez dakit gehiago asmatuagoa izango litzateken harik eta behar bada proba egin da kasu batzuetan pentsatzen dut, batzutan hori gertatzen da adibidez, irudi baten bila zabiltza berso baterako, irudi baten bila demagun maitasun aitormena egiteko jaunartzean, eta ezagit, irudi baten bila zabiltza hiztegi osoan eta hitz bat behar duzu abia puntu, eta ez duzu inondik aurkitzen, eta edozeinek ematen dizu hitz bat, eta hitzaren bueltan osatzen duzu irudi bat, askoz erresago zuri edozein hitzen artean aukeratzen utzita baino. Ezagite ulertzen den, baino pixka bat, berez, preso hartu behar zinduzken egoera horrek askoz gehiago laguntzen dizu askatzen egoera zabalaren aurrean uzteak baino. Hori da askotan rimekin gertatzen zaiguna. Bukaerako arrazoia daukazu behar bada ezagite txuri bukatzen dena edo zuri, zerbait zuri, eta zabiltza irudi baten bila maitasun aitormen hortarago balio duena, da zen nondik hasiko nintzake, ezagitzen metafora ingo nuken, baina nola marrubik rimatzen duen, orduan behar bada marrubik